burrumba ikaragarria Joki momentu hontan. Ikaragarria gainera hor bengalak eta guzti piztu dituzte basaleek eta egia esan bufandak astintzen esan nahi nuen eta sekulako zarata aterata ezaguna egin den doinuarekin eta guztiak posik, egia esan oso posik, negar markoren batzuk ikusi ditugu hemendik, jendeak uste dut oraindik ere ez duela sinisten. Hortxe duzu irudia, ematen du Greziako saskibaloi kantxa baten gaudela, bengalak horra gertu baitira, Irifartxu dago kapitaina, Laizter hemendik alde ingo duen kapitaina, Baratxek pilota bat jaso du, pilota asko jaurtu dituzte gaur eta hori beste inor baino gehiago duela. Erdi txantxetan aipatu izan dute, holtza gainetik, orain dela gutxi. Thiago Splitter, jendearen animoak, oiuak eskertzen ari da. Liga irabazi duten 3 jokalari zeuden, eren egun arte Caja Laboral Baskonian, eta hoietako asko lehen aldiz irabazi dute, hoietako batzuk kanpotarra dira, hoietako batzuk ez dakite hau zertzen, eta dudarik gabe, ore handia jasoko dute gaur eta oroitzapen galanta eramango dute bide batez etxera aldea. Bai, geldituko direnek eta alde egingo dutenek ere. Dusko Ivanovic ere, autobusaren atzekalde hortan jende agurtzen ari da. Gazte zein heldu zein gazte dena gustatuta daude. Zeledoia pres bailitzan, Caja Laboral Baskoniaren lorpena gozatu eta ospatzeko hain zuzen ere. Luzatzen ari da sarrera hori, ze oso motel dator autobusa barrurantza Jokin. Bai, bidea jendez lepo dagoelako eta noski inor zauritu ez dezaten, poliki joan beharra dauka autobusak, hala ere segituan iritsiko dira hemen Andra Maruz Zuriaren estatua ondora iristeko dauden eskileretara eta ikurriñak astintzen, bufandak astintzen, jende guztia saltoka, baita jokalariak ere. Musika doinunekin arazte irudia daukagu. Jende guztia bat eginda. Eta hau aipatuta sekretu bat ere kaleratu nahi nuke. Hain zuzen ere, adimen emozionala erabili du aurten Caja Laboral Baskoniak finala prestatu eta irabazi du modan irabazteko. Eta horren sortzaile eta bultzatzaileetako bat, Thiago Splitter ondoan dago. Ibon Navarro hortxe duzue, kamara eskuetan duela. Bigarren entrenatzailea Arke bideo berezi bat prestatu zion taldeari, hain zuzen ere ura aipatu eta Barcelonari aurre egin dio moduan, aurre egin ziezaion. Zoiona berari ere, ze askotan jokalariek lortutakoarekin geratzen gara, baina atzean daudenen lana ez du orain batzen Jokin. Egia da, eta bai berak eta baita beste bigarren entrenatzaile guztiek egiten duten lana sekulakoa izaten da, ordu pila bat sartzen dituzte, dena ondo joan dadin jokalariek jokaldi guztiak ezagutu ditzaten, eta egia esan hau eurentzat ere pozgarria da, merezi dute, eta nola ez gozatu egingo dute gaurko harrerarekin. Kolorean hitz dago Andra Maruz Zuriaren plaza honetan. Ateri dugu, Josean Kerejeta, Irifartxu, 20 urteko ibilbidea burutu da honeko, eta ibilbide hori berantzako joera izan ordez, beti gorantza eta gora iriste arresa ez da izaten, zaila baizi baina zailagoa gertatzen da hori irautea, eta talde honek alde hortatik badu mediturik, izan ere beste batzuekin alderatuta diru gutxiago du. Bizirauten jakin izan du, Caja Laboral Baskoniak, gara, San Emeterio, begiko bihurtu dena. Bere honetik irten da, eta dagoeneko Patrikan sartu ditu denak, Nik uste jokalari askok ere ez zutela, hau ikusi gabe zutela eta ez zutela sinisten. Egia da, bai San Emeterio, bai Splitterrek eta beste hainbatek bizi izan dutela, eta kontatuko zigela jokalari askori, baina ez dut uste horrelakorik sinituko zutenik, Dudari gabe, San Emeterio lortu zuen garaitzeko saskiratzea, jokaldia Arke gauzatu zuen, eta sekula jokalari batek burutzen ez duena normalean. Ze iaz etorri zen ona, kopa irabazi zuen. Aurten berriz liga, naiz eta udaran talde honetatik kanpora zegoen, baina gero kupuen kontuagatik, alegia Serri Bidalek aldegin izanak eman zuen aukera hemen jarraitzeko, eta Dusko Ivanovic irakusteko bide batez, badela talde honetan jokatzeko
jokalaria eta egin duen denboraldia egin eta gero Sergio Escarolok ziurrenik deitu ingo du Turkiako mundialera joateko. Hortxe duzue, Kantabriarra iaz pozik zegoen Errege Kopa irabazi zuenean, baina dudarik gabe Liga bere ganatu den moduan, bere ganatuta gero, eta egin zuen lana kontutan izanik, txoratzen egoteko motiborik ez du falta. Eta gizon hori ahaztu gabe, Dusko Ivanovic, bigarren liga ere batzi duten Gasteizen, kopak ere baditu, superkopak ere, arekin batera etorri da, hamarkada haundi hau, magiazko hamarkada, eta horren atzean, zale zintzoak, Gazte zein heldu zen Gazte, denak bat eginda, Saskibaloi talde honekin. Egia esan, jokalari asko amesten du San Emeterio sartu duen moduko saskiratze bat partidu batean sartea, baina final batean sartu ahal izatea eta gainera titulua bere ganatzeko balio izatea, hori ikaragarria da, eta berak ere uste dut ez duela sinisten. Bueno, eta ez du sinisten gizon honek, aurten hemen lortu duena. Juventutik irten, honea etorri, Paurri Basek eperak aitortu du, Gasteiza etorri balin bada, momentu bizitzeko izan dela, talde handi batera etorri bai da. 3 urte emango ditu hemen, okerrik ezean, eta dagoeneko lehendabiziko denboraldian, bagian, San Emeterioke jarraitutako bidea, jarraitzeko moduan izango da, ze iritsi ala, lehenengo lorpena patrikaratu du. Brasilgo bandera handi horrekin, gaur ere Thiago Splitter, eren egun ikusi genuen moduan, eta German enuke baztertu nahi, izan ere Walter Germanek, orain dela 5 urte nebera joan aurretik, unika jarrekin hemen bertan Gasteizen irabazi zuen liga, partidurik galdu gabe, eta oraingoan bigarren liga, partidurik galdu gabe, da, 2 finaletan egon da, eta 2etan garai irten da argentinarra. Bai, horrek esan nahi du, finalera heldu ezkero, Walter German eduki behar dela taldean, ez? Dudarik gabe. Beno, hemen gutxika jokalari guztiak eskilera eta heltzen ari dira, guztiak zaleai eskerrak emateko prest. Hau ikusten ari garen irudia ez da orain bizi-bizian ikusten ari garena, baizik eta Foru Aldundiaren parean, Xabier Agirre Foru Aldundiko buruak, bai Thiago eta baita Jose Ankerejeta presidentea hartu dituen momentua, kopa eskuetan zuela, pozik, somatzen da aldun nagusia, 2 izar handi alboan eukita, bat indarrean, kantxan jokatzen ari delako, besta berriz, bulegoetan, aspaldian, kantxak baztertu baitzituen Jose Ankerejetak. Ibon Navarro, Fernando San Emeterio, 2 protagonista genien bezala, batek, ideia hori bultzatu eta ondo irten delako, beste berriz, saskiratze handi hori gauzatu zuelako. Pixkanaka eskaieran kokatzen ari dira, horre argazki ofiziala egingo dute alkatearekin batera, eta ondoren protokoloari jarraipena emanez, aurrezkoaren txanda etorriko da. Bueno, Thiago Splitter ikusten ari gara Brasilgo banderarekin, baina Marcelinho Huertasek gaur ez da gero utzi duen bandera, agian galdu ingo zuen jokin. Ez dakik galdu egin duen, ez dut uste, baina gaur goizean enteratu garenez, biek ere zerbait prestatuta dute. Bai, eta handia da, Eta mundiala izango da, beraz, ikusteko modukoa izango delakoan gaude behintzat. Eta egia esan oraingoan detaile polita zaleekin argazkia atera dutelako jokalariek, hemen eskileretan zalei bizkarra manaz daude, baina argazki guztietan zaleak agertuko dira, eta hori ere polita da, Xavier? Dudarik gabe, Realak egin berri du hori, eta gaur horren adibide da Gipuzkoan Barrena futbol taldeak egin duena, eta ez du gutxiago izan nahi Caja Laboral Baskoniak. Izan ere, talde batek behar du atzean dagoenaren bultza da, eta arlo hortan Gasteizko zaleek sekulako lekzioa eman dute, bereziki behartzen momentuan bai Real Madrilen aurkako partida ernagarri horietan, eta zer esanik ez, eren egun, azken baten garaikurra taldeari eman zion egun berezi eta handi horretan. Laizter izango du dantzaria, txistulariak ere kokatzen ari dira. Bueno, eta Marcelinho Huertas luk berriarekin eta guztiak hilea hartu ez dut esango, baina beragatik barrezka bai. Hilea hartu ezin eskoa delako esaten duen. 9 laurden gutxi, aurrezkoaren txanda da. Uste madutez. Hemen argazkiak atera eta atera dira, eta horaitik eskiera batzuk falta zaizkie.
dantzaria dagoen lekura iritsi arte behintzat. Dantzaria bera prest, profesional. Baita txistulariak ere, baina txaranga hasi da jotzen. Protokola utzi dute. Eta hau behin baino gehiagotan egingo dutelakoan nago, Bai, bide batez, jendearen implikazioa behartu du txarangak. Etengabe lanean ari da, eren egunez geroztiek, eta Marcelino Huertas ikusten da izarete, saltoka, dagoneko uste txapelunek kamiseta eskuetan duela berehala oparitu egingo du, ez dut uste kamiseta hori etxera eramango duenik. Eta Xavier bat osborantza, Dusko Ivanovic agindu eman du eta denak orantza. Bai, arrezkoa gure pailan egingo dute, zeuden lekuan ezinezkoa zen, argazkilariz kamara zinguratuta bai zeuden, egia esan, eskailerago ere montan leku askorik ez dago, eta hemen irifarra baino ez du ikusten. Poza, bai, ohituta daudenen aldetik, eta etorri berria direnen aldetik ere. Eta Pau Ribas, kopa eskuan duela, saltoka eta saltoka, Mil Palacio ikusten dugu hemen, ezer sinistu, behin eta berriz, berantza begira, zalei begira, eta Buesa ere, kamera eskutan, ikaragarria da, zelako giroa. Mil Palacio gora ezagun eta Leonetar eritzen azkena dela, Belizen jaio, Kalifornian bizi da berez, Serbiako ligan jokatzen egon zen orain dela biden bolali eta oso ondo gainera Partizanen, aurten berriz Greziako liga bukatuta gero etorri da, eta bere ekarpena eman dio taldeari, eta Bartzelonan aurreko astean galde egin genion. Bueno, Mil, zer dauka talde honek, hemen Bartzelonan lortu duzuena lortu ahal izateko. Eta haren galdera izan zen, sekula aldagela batean ikusi ez dudana, alegia, egundoko implikazioa eta gogoa. Fede horrek eman dio zuzen ere, garaipen handia hau Caja Laboral Baskoniari. Ea, apur badena baretzen den. Hemen prentxarrura duna ari da, Afonso Txurruka ari da, jokalari guztiak eskietan jarri nahian, baina oraingoz ezinezkoa du, Bai, aholkuak eta aginduak ematea erresa da, baina entzun, zailagoa da. Pixkanak ari da hemen kokatzen, lehen ipini diren lekuak ez du balio, eta hemen dago jendetza, plazan handia balin bada, gure inguruan, ez dago lekurik, Ez. Bete dago hor eskilera eta ez dakit, hemen bai Fernando Sanemeterio eta bai Tiago Splitter ezin lekua topaturik daude. Bueno, Splitter hori inguruan dauzkazu, baina jakina kokapena hartu behar dute. Elia Juri orain kanta. Bai, bera txaloga. A ver, por favor, para ezin tokirik topatu, hau da, hau. Bueno, vamos a darles espacio. Andragaia gertu dauka, eta Andragaia ez dakit nora, hartara Elia izaten zaio, ez dakit honek nola funtzionatzen duen. Arrituta dago. Ba, esango dio, geldi hemen ere ondoan, aber galdu egingo zaren, Kontua da inork ez diola kasurik egiten, eta norbaitek ingeles hitz palin badu, hor gehatuko da, baztertuta. Bai, beno, badikoa, Oskar Bilbaok esan die, venga, eta badoaz eskietan. Hemen kokatzen diren berehala, atzerapenarekin hasi da harrera, eta atzeratu dingo da, luzatu dingo da. Orain bai, txistulariak kokatu dira, dantzaria prest dago, eta ea bingo zenak, euren lekutsuan ipintzen diren, aurrezkoa hasi dadin. Txikeria bat kontatuko dizut, Xavier, Marcelino Huertas, Tiago Splitterren kromo batekin dabil, hemen, dantzaka. Gero ikusiko duze prestatu duten, bi brasildarrek. Hortxe da momentua.
Txapela getzeko dantza ofiziala, Martin Bues agurtu, Golubovic, baita Barats, eta atzera jo du, eta txapela, ez dako Baratzez, Mirza Teletovic edukan buruan ipinita, eta dantzare esan dio, bueltatzak ze hori nerea duk, Jogin? Bai, irudia oso polita izan da, eta nik ezakit, nik oso atent ikusi ditudanak, Golubovic eta Stanko Barats izan dira. Ez dakit, pausuak ikasteko nahiarekin, beraiek dantzatzeko nahiarekin, edo zer. Bueno, pibota diren ikuspuntutik, pausuak ondo, ikasi behar dituzte. Gero zona barruan pausu horiek erabiltzen behar dituzte, harak zur eta lur utziko dituzte bintzat. Bat zegoen beste bitxikeria bat, izan ere Fernando Sameterio taletik kanpora geratu da, bere emaztea laister izango dena inguratu zaiolako, argazkia nahi zuen, eta lehenik ez zuen ulertzen kamararen funtzionamendua, azkenean lortu du, baina hor iskina batean kokatu da, eta justuan lortu ditu pare bat argazki Fernando Sanemeterio. Eskaileran gora datozio ekolariak. Bai, esan behar nizun oso unkituta ikusi duguna, Xabier Agirre izan dela, bakizu Xabier Agirre ere dantzaria dela, eta ia irtetzeko prest, Lehenik aurkezpen bat egingo dute hemen balkoiaren aurrean, jende aurrean azken baten, eta ondoren Amazuriari lor eskaintza egingo dio kapitainak, edo agian hori lehenago, ez dakite hori lehenago egingo duten edo geroago. Hemen beste kontrako adierazi dute, baina uste dute pixkanak ari direla era berean egitarua apur bat aldatzen. Berez protokolak dioenagatik hori eskaintza egin beharko dute orain, baina lehen puskatu dute, beraz, berez ere puskatzea. Hor da Thiago Splitter, lehen aldiz kapitaina denetik, aurten, iaz Bidal zen kapitaina, Bidalek alde egin du eta Brasildarra dauka horea, lor eskaintza, Amazuri eskaini, besoa gora, zaila dute zaleek Thiago nun dagoen ikustea, hartara ez dira konturatu ere egin, baina horra bere keinua, eskaileratik jeisten ari da Thiago Splitter, eta ez dakit, lehen eta azken aldia ez ote den izango, Thiago hor ikusi duguna. Beno, gaurko izan esan digunagatik, uztailaren 15 arte dauka EPA klubari baiestatzeko gelditzen den, ez den gelditzen edo nola dijoan. Beraz, itxaron egin beharko dugu. Dena den Kerejetak eta konpainiak aspaliti daukate barreratuta alde egingo duela, NBA-ra, Europan geratuko balitz. Diru asko ordaindu beharko luke fitxatzen duen taldeak, eta uste hori gertatzekotan Thiago hemen jarretuko lukela, baina San Antonio Spurs zai daude aspalditik, eta aurten da momentua, izan ere, etete klausula hor dago eta diru sarrerare ekarriko dio Caja Laboral Baskonieri. Aurkezpena egin baino lehenago, hau ere ohitura bihurtu da, barrura sartuko dira, uste dute kapitaina bakarrik aurten, Duzko ere bai? Baita Duzko eta baita Josean Kerejeta bera ere, hirurak sartu dira barrura. Iaz ez, orain dela 2 urte hasi ziren hori indarrean ipintzen, eta hemen kapitaina, presidentea eta entrenatzailea, alkatea eta aldun nagusiarekin batera. Bien bitartean, irudia ikusten ari garela plazan. Horruka dabiltza denak, izan ere, petarroak estanda egiten hasi dira eta konfetia eta guzti aireratzen ari dira. Bien bitartean hortze duzue. San Miguelen barruan gertatzen ari dena. Duzkok izan zuen ohorea iaz. Madrilen kopa irabazi eta gero. Eta uste dut barrualdea ez zuela ezagutzen, gaur ezagutu du. Edo iaz arte ez zuen ezagutzen. Eta hemen bere ondoan esango nuke. Marcelino Huertas dago, baina ez dakit, orain Oskar Espikerari esan dio isilik egoteko oraindik Splitter eta Duzko eta ez direla barrutik irten eta ezin duela aurkezpena egin. Baina jendeak festa nahi du. Zaleak zai daude, baina saltok hasiera dagoeneko eta Splitterren zai bien bitartean. Jokalari guztia ez da norbaitekin hitz egiten duzun bitartean Jokin. Alegin duko naiz. Ea gerturatzen duzten diaten. Ezi bat ipini dute eta ezi hori zeharkatzea ezinezkoa da. Hortik aurrera ez dago egiterik. Barrua jarretzen dute bitartean politikariek,
presidenteak, entrenatzaileak eta kapitainak. Badatoz kanporat, Thiago Splitter lehena, irtetzen. Eta orain aurkezpenarekin hasiko direlakoan nago. Bai, izan ere kapitainak erakutsi behar du kopa lehenik. Bai, eta gainera Marcelinorekin hitz egiten ari da, zerbait prestatuta badaukate, ea, zer egiten duten, Hor behintzat eskailera badago, ez dut uste eskailera hortara igotzeko moduan egongo direnik, ze arriskutsu egia bada. Ba, hortxe, momentua, Hirugarren kopa erakusteko momentua hortxe! Bederatziak izateko 5 minutu falta direla, ez tanda egin dute zaleek, Amdamari Zuriko plaza honetan. Oiturak ez dira galdu behar, eta aurten dakarren ahozapare gozonekin balin badator, ze esanik ez. Thiago Splitterre du kapitaina kopa eskuetan, eta ez dakit nor izango den hitz egiten lehena, hortxe dira jokalari guztiak, batzuek ez dute ohiturarik, horrelako momentuak bizitzen, gutxi batzu dira, horre daudenak hemen izandakoak eta beste leku batzutan. Eta irudi horrek bere kabuz hitz egiten du. No, Xavier, bien bitartean, aleginduko gara edo Josean Kereketa edo Dusko Ivanovitzekin egoten. Ondo iruditzen mazaizu behintzat. Bai, aurrera. Bai. Hemen Dusko Ivanovic ere emaztearekin. Hola Dusko, muy buenas. Felicidades y esto es impresionante, ¿no? Esta afición se lo merece todo. La verdad que es algo impresionante y hay que vivirlo. No hay palabras para agradecer qué magnífico es, la verdad. Anoche cuando ganamos era algo especial, pero esta gente es maravillosa. Hoy os ha tocado ir hasta Mondragón, a estar con el sponsor principal y la vuelta en Vitoria también y bueno, todo Así a favor que de Baskonia, ¿no? Estamos preparados. Son cosas que se quedan Marcelo, para toda la tú vida, empieza. para la eternidad. Bueno, pues muchas gracias y a disfrutar. A ti. Eskerrik asko Dusko, izan ere Thiago hitz egiten hasi da eta Marcelino Huertasek hartu du mikrofonoa eskuetan, erne, Ze honek uste dut hitz egiteko gogoa daukala. Hola. Mira, siempre me ha tocado a mí ser el primero a hablar. Yo no sé por qué, pero siempre me toca a mí. Voy a empezar a presentar los jugadores del equipo. Primero de todo, cuando digamos el nombre del jugador, vosotros tenéis que gritar el apellido, pero muy alto, porque si no, no va a salir. Así que espero que vosotros colaboráis un poquito, ¿vale? Hor dago berritasun El bat. primero de todos, Izena esan eta zaleek esan barko dute abizena. Bai, eta Marcelino que speaker lanak egitea ere bai, ez? un poco tacaño, un poco raro. Hemengo speaker lan handirik ez dauka beraz. No sé por qué. Igual es por de dónde es. Es un jugador polivalente que hace un poco de todo. Defiende, mete triples, hace como base bastante bien. Es un jugador que sabe un poco de todo. Badakigu zein dan, ez? Pau Ribas. Es un jugador que ha dejado a Navarro y a Buluk. Edo Oluson. Ez, txurra dela esan du, Casi a cero. txurra Así que jaioterriagatik, así que... también Catalana. os podrá Horra, contar un horixe poquito da. cómo es ser un poco héroe y villano al mismo tiempo dentro de un partido, porque en esta serie final, Aurkezpen guztiak olako un badira. par de veces, pues Bai, luze ha joko hecho du, cosas increíbles y luego pues han pasado cosas que no tan increíbles, pero luego ha vuelto a hacer cosas muy buenas, recuperado un balón que ha ganado un partido. Bigarren partiduan eskuratu zuen Número baloia Pau 4. Ribase, hole da. ¡Pau! Ba hortxe, zaleen implikazioa eskatu eta erantzuna. Pau Ribas da aurkeztu duten lehenengo jokalaria. Kataluniarra Badalonako arrobitik irten da, Ricky Rubio ondo ezagutzen zuen. Ricky Rubio hori aurre hartu nahi zion. Alegia, lehenengo liga, haren aurretik lortu. Eta lortu, oso ondo lortu du, bere lana eginez. Hona etorri da irabaztea. Ea zer dioen, Pau Ribas. Kataluniarrak, euriztea da. Euritako hartu du Zeledonen gisa. Bueno, ikasi du, Eta denbora izan du abestiaren letrare ikasteko. Hemen guztiak barrezka, Xavier, nahi baldin badezu, Josean Kereketa daukan nire ondoan. Josean, mesedez segundutxo bat. Bueno, Josean,
Hau ikaragarria da. Urtero hemen balkoira irtetzen gara eta hala ere ikaragarria izaten jarraitzen du, ez? Bai, harrigarria, hemen ez dakit zenba jende egongo dan, baina ia 40.000 persona egongo dira. Eta pozik gaude, bai titulogatik eta baita ere jende honekin egotegatik. Zaleek merezi dute, ez, lortu duzutena. Bai, merezi dute, beti gure atzetik egoten dira, bai momentu honetan eta bai txarretan ere, horre balore gehiago dauke eta pozik gaude horregatik. Batez ere, aurten Baskoniak inork gutxik espero zutena egin duelako, ez? Bi handien artean sartzea, gainera eta nola sartu, irabaziz gainera. Inork ez zuen pentsatzen, udan ezkio dala pentsatzen zuten Barcelona eta Madridekin izango zala liga, baina gu hor sartu gera, merezimentu guztiakin da horregatik pozik egon behar gara. Orain disfrutatzeko ordua heldu da, berdaz? Bai, gaur eta astea bukatzen da baina berri lanen, datorren urten pentsatzen. Dagoeneko datorren urten pentsatzen? Beharko, hau ez da gelditzen, guretzako ez da gelditzen. Bueno, eskerrik asko eta zorionak benetan, Mi esker, Josean Kerejeta berak esan du hau ez da gelditzen. Transizio urteak izaten dira ida urtero, baina berdin da, gurpila jarraitzen du jira eta bueltaka eta lanaren ondorio hor dago. Ondo pasa, ta gutxi gasta! Ondo pasa, ta gutxi gasta! Honek euskara ere ikasi aldu. Saiatu behintzat bai eta eskertzekoa da. Muy bien, muy bien. Bueno, ahora os voy a presentar Marcelinho Huertas lekua, Tiago Gardurain. incorporación del equipo Aurkele lana que viene uztartuko desde dute. Los Ángeles, California. Mil Palazioren txanda da. El más experiente del equipo, grande Mil Palacio. Mil Palaziora gertuta, ea zer dio ez, Lakers eta gainetikoak ikusi dituen ebean, baina horrelako hori behar ez du sekula bizi izan. Musika Amerikarra jarri diote bintzat. Eta ez dakiz esan. Musika ez duten ari alda, uste arazoa ditula. Bueno, ba, Palacio. Beti txikia. Eskerrik asko den hori. Bueno! Ara, honek ere euskeraz. Uste urteen esperientziarekin dagoeneko ikasi dutela zer egin behar dute eta non dauden bereziki. Próximo jugador es un jugador Hor da Tiago de aquí de Spitterren, Vitoria. Andragaia, bere Estados Unidos, emazte izango dena. ha hecho toda la cantera del Baskonia aquí. Es un jugador que ha estado también lesionado con muchos de nosotros y que ha hecho tantas pesas que cuando llegaban con muletas para entrenar o por lo menos para ver los entrenamientos no se le entraba la camiseta. Jon Uriartez, ari dela irutzen Estaba muy zait. cachas. Bai, beraxe. Con el Jokatu, número 6, ez du jokatu baina. Jon Lagundu du. Jon Uriarte, Euskaldunak. Bi Euskaldun izan dira taldean. Hauentzat ere, ohorea da. Horre honeta hitz egiteko aukera izan da. Lotxatia da. Yo tengo que decir, he estado ahí y sé que es impresionante. Y como esta afición no hay ninguna, o el Baskonia, os merecéis todo, no tenéis precio. ¡Y gora Baskonia! Lotxatia zela esan du, baina garbi asko hitz egin du. Beno, sale garaiak ere gogorarazi ditu, El próximo es, no sé cómo decir, no tengo adjetivos para él, es mi mejor amigo. Bombilla, Caipirinha, Huertas. Marcelinho orkestu du Tiago. Marcelinho. Eta hanka sartu du, Aurkeztu garetzen moduan aurkeztu baitu. Baina ez dakit zer esan duen, bombilla ala bombina. Horra musika doinua. Atxegin duen musika doinua, bai bereak baita Tiago gere. Beste egunean kaletan, tamborra jotzen ibili omintzen. Bakizu Bizkarra gainean fama daramanak betirako izango du. Baina taldekideen artean ere sekulako giroa jatzen duen pertsona da eta oso maitatua da, horre aldakela barruan, Talde guztietan errolako hori behar da. Bestela, jai. Denetarik euki behar da, aldakela. Yo creo que ya estaráis un poquito hasta los cojones de mí, tanto hablar aquí, pero Baina gustuko du hitz egitea. la verdad es que eso que estamos pasando nosotros jugadores, por lo menos a mí, es la primera vez que gano una Liga CB
y es un sentimiento increíble. Y tener una afición como vosotros, que venís a cada partido, que estáis siempre apoyando, es un privilegio. Barrutik artea zaio hitza, Me gustaría agradecer a cada uno de vosotros por vuestro apoyo, por todo lo que nos habéis animado. Me gustaría agradecer a muchas personas que muchos de vosotros no conocéis, la gente que no somos nosotros jugadores, ni el cuerpo técnico, pero toda la gente que está detrás trabajando, el cuerpo médico, fisioterapeutas, la gente que trabaja en la oficina, porque de verdad que el trabajo de ellos es muy importante, porque si no fueran por ellos, nosotros no estaríamos aquí hoy. Solo con jugadores y con talento no se llega a ningún lado. Yo creo que hay que valorar toda la gente que está por detrás y que mucha gente no da valor a eso. Hori guztiagatik dagoen lekuan Baskonia atzean dagoen lana handia delako, beti ere apaltasunean oinarrituta. Aquí en Baskonia, yo creo que yo de pequeño tenía un sueño de ser un gran jugador, pero jugar en un gran equipo que en Europa y ganar un título tan importante como la Liga CB no tiene precio. Yo creo que debemos eso a vosotros y a este grupo maravilloso de personas que tenemos aquí. Gracias, eskerrik asko a todos y un beso. Marcelinho Huertas, Bilbora etorri zen, gurera, han denboraldi bikaina burutu, gero Italiara jo, eta berriz ere gurera, baina Gasteizera. Eta Gasteizen, Badalonan hasitako beste gizon baten, bidea jarraiki titula eskuratu du. Es un jugador que tiene una especie de tiro un poco raro, pero que no soy yo, vamos. ¿Cómo ya sabes? Espera. Jaurtik eta raro olin badauka, hori Lior Eliau da, eta berehala konturatu dira, zenengatik ari zen izketan. Son mandarinas. Él en su país dice que son guyabas, así que no sé. A ver, ellos contarán un poquito, a ver si os dice cuál es el secreto. Honek ere euskaraz hitz egin Lior, con el número 11. Israelik, etorri dena Makabi talde handitik, Makabik nahi du bueltatzea, baina usten dut hemen beste bi denboraldi emango dituela Lior Eliauk. egin duen denboraldi bukaekin mintza. Jokatu zuen partidua jokatuta gero. Ea, zeo zer prestatu duen? Uste zerbait idatzita daukala, ez? Bai, papeltxo bat. Bai, baratxe atzean dauka, eta euskeraz. Baiet. Los sueños pueden hacerse realidad. Ui, hori Dusko Ivanovitzen esaldia da, Honek, uste dut azterketetan, makina bate azterketa txuleta erabiliko zuela, Bueno, ahora nos toca otro jugador. Viene desde Sarajevo. Una metralleta. No le deje ni un metro, ni un centímetro. Hori izango da berehala. Es Mirza. Txapela kendu du, dagoeneko, Onena eta txarrena egiten duen jokalaria. Hor duzu, Mirza Teletovic. Hau izango da talde honetatik irteten urrengoa, baina jarraituko lehenik urrundiko jaurtiketa horiek gauzatzen. Datorren urtean atzeratu egingo bai da, 6,25 marra. Ea, zer dioen Mirzak. Muchas veces cuando estoy dando entrevistas y otras cosas, y no sé, media, me dicen que estoy hablando muy rápido. Entonces, ahora voy a hablar muy despacio para que me oigáis muy bien. Arrazoia da acá, ¡Los quiero mucho! Jesus, hori da hotxa. Bueno. Otro. A ver cómo le digo a este cabrón. El torero. El que se llamaba dos orejas y un rabo. El que se ha salido por el Buesa Arena a hombro. Fernando Sanemeterio. ¡Fernando! Hortxe duze. Ekainak 15. Egun kutxuna bihurtuko aldute honentzat. Horrela entzuen, saskiratze erabakigarria sartutakoan. Hau da, lasai, oraindik jaurtiketa libre sartu behar dut. Eta orain berdin, lasai denak. Baina txaranga ari da jotzen. Bere kantua, jotzen ari dira hemen. Ara, rapa barriote. Honek ere ikasi du nun dagoen,
Oen dela hilabete eskaz, entzondako doinua hemen bertan. ¡Gora Baskonia! Azkenean santu bilakatuko dute hemen, Bai, guardian aipatu dugu, ekimen badagoela hor. Eta tira, behintzat zaleak haunditzen ari dira. Zale handan haundia dago. Ekainaren 15 ere San Emeterio deuna izendatu dezaten. Asma baino ez da. A ver, el próximo jugador es uno que viene a mitad de temporada y que poco a poco se fue quedando. Es un jugador muy duro y que este aquí está a mi lado, puede decir, lo cuento, ha sufrido los entrenamientos, las hostias que le pegaba. Es una roca. Es un jugador que se hace poco ver dentro de la media, es un jugador muy tranquilo, un jugador que tiene un corazón enorme y que mucha gente no sabe. Desde Novi Sad, con el número 22, Vladimir. Gutxi jokatu du. Denboraldiaren bukaeran iritsi da. Tiago min hartu zelako hasiera baten, gero Baratxek, eta Baratxen ordez hor izan da. Behartzenean irten da kantxara. Hau ere, lotzati xamarra ematen du, Bai, lotxatia neurri baten, eren egun, ordu txikitan, hori bilizen kamarero lanak egiten. Eta orain, Karo Englischen txanda da, nesken gogokoa. Tiago gaipatu den moduan. Las Palmasetik etorri da Gasteiza, urtebeterako sinatu eta beste urtebeterako ere jarraitzeko asmoarekin, baina ematen du bere etorkizuna hemendik gertuago dagoela. Izan ere, Jokin ez du Gasteizen jarraituko. Halaxe da, berak gaur eguardian adierazi digunez behintzat, klubak dagoeneko esan dio, beste urtebeterako aukera hori ez duela luzatuko klubak, beraz talde gabe geldituko da, eta zurrumurruek diote Bilbon amaituko ote duen. Bai, izan ere Bilbon pisua erosi behar du Rakotxebitxek, eta hor dago zalantza, Baina Sabovitzen oso laguna da, Karo English, Hawaiiko Unibertsitatean urte pare bat egon zidan, eta ez dakigu, azkenean zer gertatuko den. Datorren urtean Bilbon ikusiko dugu. Él está ahí. Es Brad Oleson, Alaskakoaren txanda, ze playoffa, ze azken txampa burutu duen, hau bai dela lotxatia. Baina gaurre lotxa uzten dut denek baztertuko dutela. Eta lehen aldiz, gazteleraz, hitz egiten entzutea, berritasuna da. Bai, gutxi hitz egiten du, baina kamara horrean eta lotxatu egiten da, eta ez du nahi izaten gazteleraz hitz egitea. Primero de todo, Brett habla muy bien castellano, no quiere hablar porque tiene vergüenza, porque este es un cabrón, sabe todo. Entzun Marcelillo. Próximo jugador, otro jugador de la cantera del Baskonia. Sekretu guztiak ari da zaleaten, Brasilderra. En los entrenamientos, ganchito aquí, triplito, poste bajo, un festival. Tiago Aian. Voy a dar Buesa, guiar, una pista para vosotros. Cuando empieza a correr, hace un poquito de esfuerzo físico, se pone con los mofletes así un poco rojos. Oro Martinda. Le gusta el kebab. Ez. Orduan. Con el número 25 de Vitoria, Martín. Beste Buesa bat egonten orain dela urte batzuk hemen, Javi Buesa eta hemen inguruan daukagu. Y que el examen después del partido y no fue. Ivonne Uriarte, por favor, Ivonne Uriarte, me vas aprobando a Martín Buesa, por favor. Zan dugu, sekretu guztiak ari dela azaleratzen, eta ez dakit hori ona izango ote den. Denboraldi luzea izan da, oso gogorra, asko sufritu dugu, baina pena merezi izan du, Bazen garaia, Norbait. Eta ahora Baskonia. Norbait, gure hizkuntzan entzutea. Eskertzeko da, Martín Buesak,
izan dituen hitzak. Gasteizkoak, Pórtatelo y orgulloso, Pórtatelo y orgulloso, Gasteizkoak ere ez direnak salto egin dutela uste dute bere. Lepo dago Andra Mari Zuriko plaza hau, eta denen aurkezpena bukatzen ez den artean ez dut uste inork hemendikan alde ingo duenik. Es un jugador bastante presumido. Vamos. Tiene una facilidad tremenda para coger el balón. Parece que cuando coge el balón coge una pelota de tenis o algo. No sé. Eskuak arrezartzen durako baloia. Se ha pasado más rato este año porque ha tenido la rodilla lesionada y tiene unas melenas que no se le puede tocar. Que son teñidas, por cierto, que no es rubio, que no es rubio. Hori zai gustatu, Jokin. Walter Hermani. Hori esan eta segituan mikrofono askatu dio, Isildu daria lehen bailen. Mikrofono hartu nahi du Walter Hermanek lehen bailen, espada. Fuenlabradara etorri, gero Unikajara, NBA-ra eta orain hemen Gasteizen, liga irabazi du berriro. La frase esta que dijo Pau Rivas, la tenía muy fácil porque todos los catalanes se saben esa frase en todos los idiomas. Así que era fácil decirla. Yo solo quiero, agradecer a todo el mundo, a toda la gente que nos apoyó, que son todos vosotros. Indudablemente la afición se vio no solo ahora porque hemos ganado, que todo equipo cuando gana tiene a su gente así como están ustedes, sino en la Copa del Rey cuando hemos perdido y estuvieron ahí firme apoyándonos a nosotros en el momento más duro de la liga. Argentina guztiak dira iztunak. Solo les quiero decir que estoy muy agradecido por el trato recibido desde que estoy aquí y más allá de haber tenido una temporada un poco rara por el tema de las lesiones, les agradezco el apoyo a todo el mundo, tanto en la cancha como fuera, porque en la calle realmente me han hecho sentir su apoyo. Muchísimas gracias a todos y ojalá consigamos más títulos. Gracias. Walter Hermanek titulu gehiago eskatzen ari da, eskatu du, izan ere beste 3 denboraldi jarraituko du Gasteizen, aldaketarik espaldin badago. Eta orain baratzen momentua. Estanko! Nahiko lotzatia da, Baina juergarako goa izaten du. Juergarako goa nik uste gaur guztiek dutela, Ez zuen titulerako kanporaketa jokatu, min hartuta dagolako, eta Spitterrek lesionatuta egon zenean bere lana egin zuen. Soy muy suerte por esto. ¡Opa, Baskonia! Zesan du, opa edo opa? Opa, gulertu duen baina ez dakit. Yo creo que hemos terminado con los jugadores, ¿no? Ez, faltada, Thiago Splitter. ¿Sí? Musika doinunekin MVP-a aurkeztuko du berehala Marcelinho Huertasek, bai fase regularrean onena izandako Thiago Splitter, zesanik ez finalean, azken partiduan 36 puntuko valorazioa lortu egin behar baita. Es el símbolo del Baskonia. Orain arte Argia Sabonis handiak akarri lortu hori, ACB Ligan. Simboloa dela esan du Marcelinho Huertasek, lagun mina du Thiago Splitter. Thiago, quédate! Eta hau ere aipatu eta santzioten Splitterriren egun. Baina dagoeneko ez dut uste atzera botako dutenik brasildarra. Nada más, quiero decir que este chico que está aquí a mi lado es mi mejor amigo, es un espejo, es un espejo para todos los niños que juegan al baloncesto, no solo aquí en Vitoria, sino yo creo que toda en Europa. Parece que ha firmado otro año más aquí con el Baskonia. No lo sé. Naya bai. ¿Quieres que te duería este gracias? Lo que él ha hecho aquí, lo que ha conquistado, después de tantos años aquí, son 10 años, yo creo que este jugador que está aquí a mi lado, no solo el jugador, pero la persona que está aquí a mi lado se lo merece todo. Así que yo espero un aplauso muy, muy grande para él. Orain dela 10 urte iritsi zen Thiago Splitter Gasteiza eta berehala alde egingo du. Taldeko kapitaina lehen aldiz, MVP. Ea zer dioen uzten badiote. Josak ere eta Iriparrez orain. Hemendikan
Joklari gizaseme handiak pasa dira, baina uste gizasemetan onena, handiena, Thiago bera dela. 15 urterekin iritsi zen, eta 25 urterekin alde egingo du Ziurrenik. Quiero dar las gracias a todos. También quiero remontar al principio de temporada cuando las cosas no nos salían bien, cuando el equipo nadie daba nada por nosotros, cuando perdimos en la Supercopa a Real Madrid y fuimos todos a casa con la cabeza gacha, cuando perdimos en la Copa del Rey y os quedasteis en Bilbao esperándonos después del partido. Esto para nosotros fue algo increíble. 3.000 lagun geratu zirenan, Quiero dar las gracias Sekulako ikuskizuna eman zuten, por todos estos días que habéis estado ahí con nosotros, porque lo más difícil es estar ahí, no cuando ganamos los títulos o cuando las cosas salen bien, sino cuando las cosas salen mal. Pero felizmente, otra vez, el Baskonia es campeón. Así que hay que celebrarlo. ¡Aupa Baskonia! Azken hitzak izango ote dira. Bai, etzematen du. Mikroa espada Marceliñori pasa dio. Falta una persona, bueno, faltan muchas, pero ahora vamos a llamar una para que coja el micrófono y que diga algunas palabras. Sin que no tuviéramos esta persona, nada de eso sería posible. Dusko Ivanovic, nuestro capitán aquí, bueno, de nada, no Thiago, el que conducía a todo el equipo. Kapitaina tenía Thiago, baina kapitain las nagusi. riendas del equipo siempre controladas, ¿no? Osea, Creo barkuko que kapitaina hay zein da. que felicitar a esta persona porque todo lo que ha pasado y el trabajo, el año duro que hemos tenido, siempre ha estado con nosotros y ha sido de las pocas personas que nos ha apoyado y nos ha creído para que pudiéramos conquistar este título. Un aplauso muy grande para Dusko. Ikaragarria, hitz hauek, taldeko norbaitek botatzea, Marceliñok botatzea alegia. Nik ez du sekula horrelakorik entzun, Dusko Ivanovicek badaki zer daukan esku artean, eta baliabide hauekin arazo lortu duen, Dusko uste dute unkiteta dagoela, lehen ere aitortu digu hori, naiz eta hau bizi izan duen aurrez. Pesa mucho. Detalle politia Paurri Basek. Baina kopa eta Primero mikrofona ez quería ditu eskuetan izan aldi berean. Darle muchas gracias a vosotros por estos maravillosos momentos que nos dais cuando nos apoyáis. Me gustaría dar las gracias a esos maravillosos chicos que están por detrás de mí, que han trabajado todo el año con mucha ambición y con mucha convicción que puede ganar cuando nadie creía. La verdad tiene mucho méritos esos chicos que han ganado este título y ese título es para vosotros. Erdi ukituta dago Dusko Ivanovic. Ez zuen herenegun buesara iten nahi koparekin, baina presidentea bera behartu zuen. Izan protagonismo osoa joklari eman zien. Por favor, al final solo quería una cosa, que siempre me gustaba música clásica y dirigentes, entonces me gustaría dirigir aquí una canción que me gusta mucho cuando estamos en la pista y cuando le cantáis. La himno de San Prudencio, yo soy dirigente. ¿Podemos? Retreta eskatu du Duskok, retreta izango dute berehala denek hemen. Hortxe doinua. Hau ere, nobedadea da, Dusko Ivanovic horren animatu ikustea, Portatzen ari da denak, ondo gainera, eta gu ere ez ginen ohituta, horrelako harrera bate ikustea, eta makina bate jarraitu ditugu dagoeneko. Baina hau ondo prestatuta, txukuna, eta bakoitzak bere momentua izan du eta izaten ari da.
musika klasikoa gustoko du, baina zuzendari lanak denetarako, jokalariak zuzentzeko, musikaria zuzentzeko kasu hontan, Dusko baita Jokin. Bai, hori hitzak hautik kendu dizkiazu, esan beharren hori, dena zuzentzeko kapaz dela gizon hau, eta makina bat lesio eta jokalari min hartu izan eta gero demoraldi guztian, zuzen bideratu du txalupa edo barkua, eta garaipenera eraman du taldea, eta ikaragarria da, Dusko Ivanovićek egin duen lana, Sois los mejores. Gracias. Etzazute sekula aztu, onenak zarete. Hoi izan dira Dusko Ivanovićen azken hitzak. Berak beti fedea izan du. Eta fede hori jokalarien gana iristeko gauza izan da. El resto de la comisión técnica que ha sido increíble. Voy a llamar a todos aquí. Baize, Dusko aurkeztu dute, baina gainetiko laguntzailean ez ditu aztu nahi Tiago Splitterrek. Marijo, Doc, bigarren entrenatzailea, Oscar, David, Santi, delegatua, Félix, sendagilea. Azken baten talde bada eta denek izan behar dute momentua baleatzeko aukera. Muchas gracias a todos, sois cojonudos. Gracias, tíos. Eta Ibone lan berezia egin du finalaren atarian. Hori aipatu dugu arestian. Rockyren doinua, beste hainbat doinu, baliatu ditu bideo bat egin eta jokalariak suspertu aupatzeko. Barcelonatik bueltan dagoeneko abioian lan eta lan ari zen, partiduko bideoak ikusten. Navarro, tira del carro, tira del carro, Navarro, tira del carro. Agian selekzioan ikoizituko dute bai Navarro eta bai Sanemeterio, baina honek txantxetarako gogoa badauka, Gaur bertan Eskariolok esan du. Sanemeterio jokalari handia, yo tengo una canción más. eta baliagarri ikusten duela. Ari, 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 Sané Milena Kari. Ari, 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 Sané Milena Kari. Honek trufak egiteko gogoa daukate gaur, Xavier. Bueno, gente, ya es hora de irnos. Bi urte daramatza Sanemeterio Gasteizen, eta bi urte hauetan, bi garaikur Kopa eta Liga. Un beso enorme a todos. Muchas gracias. ¡Aupa Baskonia! Hitz hauekin, Tiagok bota dituen hitz hauekin, zalei eskinitako harrera amaituko da hemen Andramari Zuriko plaza honetan, eta beti bezala desioak hauek dira. Honek hemen ez duela gelitzik izango, jarraipenik izango duela, eta aurrerantzean jokalari hauekin beste batzuekin lorpen gehiago iritsiko direlakoan, badoaz pixkanaka jokalariak, harrera bukatuko da, baina bien bitartean, hor da zaleen irudi hori Marcelino Huertasek hitz egiten jarraitzen du etengabe Jokin, eta, bueno, sinadurak Tiago betekin hitz egiten duzun. Bai, hemen Tiago Splitter autografoak sinatu ari da, jende pila bat gerturatu zaigu ona jarri duten barrera edo esi honetara, eta ezin jokalarien gana heldu gabiltza, iaia lortze egitekagun beste aldetik bada ere. Esi horren barruan jarraitzen bai dute, eta hortikan aurrera egiterik ez dago. Bauxera genion bezala, Caja Laboral Baskoniak egin duen harrera, bere zalei egin dien harrera, hala behar du izan, ez kontrakoa. Izan ere etxean jokatu du, etxean irabazi du, partidu erabakigarria, ez da kanpotik etorrik, beraz, taldeak berak egin dio, eskaini dio harrera hau. Zale andana honi, lepo egon baita plaza, eta lepo jarraitzen du. Inor gestu alde egin nahi hemendik. Hau zolamena da, Xavier, hemen autografoak sinatu eta sinatu ari dira. Ea ba, Tiago Splitterrekin izateko aukera daukagun. Argazkiak ateratzen, banan-banan.
Euraldi aportatu da, joklari aportatu direla iruditzen zait. Fernando Sanemeterio daukagu nire ondoan. Bueno, Fernando, hemen argazkia ateratzeko itxoiten. Hemen zuzenean daukagu, bai, Fernando. Bueno, felicidades, porque vaya canastón, no creo ni que te lo creas tú. No, la verdad es que todavía asumiéndolo, esta afición se lo merece todo. Desde la Copa del Rey al equipo le quedaba una espina clavada con la afición y la verdad que se lo merecen todo. Ya sabes que han creado una plataforma para que el día 15 de junio se nombre en Álava Fernando Sanemeterio, ¿no? Imagínate cómo estoy, ¿no? La verdad que para mí es un orgullo y bueno, lo más que puedo decir es que voy a defender estos colores a muerte. Estoy encantado de estar en el Baskonia y ojalá podamos celebrar más títulos juntos. Es la segunda celebración que tienes aquí en la balconada, pero sigue siendo espectacular, ¿verdad? Sí, y esta para mí es muchísimo más especial, muchísimo más emocionante y ojalá pueda haber más celebraciones así. Muchas gracias y a disfrutarlo. Muchísimas gracias. Eskerrik asko Fernando Sanemeteriori, izan ere ia ezinezkoa da joklariengana hurbiltzea eta era berean ez dakit Fernando Sanemeterio berak bere saskiratze hori ikusterik izan duen, ze gaur goizean behintzat esan izan du ikusi gabe zeukala, ez dakit astirik izan ote duen edo ez duen ikusi nahi. Hortxe bien bitartean talde zuzendaritzako kideak hauek ere argazki ateratzeko momentua aprobetxatzen. Eta jaun Andreok, irudi hauekin uste dut agur esateko ordua iritsi dela. Caja Laboral Baskoniak Realak hasitako bidea jarraitu du aste hontan. Astea gozatzeko izan da bai Gipuzkoan baita Araban ere. Ea datorren urtean Bizkaiko lurraldeare gehitzen den. Eta irudi hauekin hemendik esan beharreko guztia esan eta gero pagoaz. Ea hurrengo urtean berriz bueltatzerik dugun, ze hori dudarik gabe. Seinale ona izango da Caja Laboral Baskonia. Liga txapeldun denboraldia bukatu da. Eta aurpegi berriak etorriko dira datorren urtean, besterik ez, Gasteiztik urren arte ondo izan.